Bueno, eta kamaran beste alde, ozen ikusten ari gara, Ainhoa eta berakin gaude. Ainhoa Oiaga, egunon ongi etorria. Kaixo egunon, eskerrik asko. Bueno, haurreskola gurasoko partaide, hor nolapeteko aldarrikapenak badituzu ez, une honetan, argitu diguzu pixko bat. Bai, bueno, hemendik ja berehala hasiko dira berriz ere datorren ikasturterako aurre matrikulazio epeak irekitzen. Badakigu, ibiliko direla ja datorren ikasturteko eskaintza prestatzen, orduan, kartel baten bitartez salatu nahi izan dugu, eta, ikustarazi ere, bisibilizatu modu grafikoan, zen nolako eskaintza dugun Iruñan, aurreskolak euskaraz, zenolako eskaintza, eta baita ere, ze lekutan, ez, kokatzen den. Azken batean eskaintza eskasa da, eta eskaintza zokoratua dago, Iruñeko iparraldean, hortan ere jarraitzen dugu, eta pixkat kartel baten bitartez hori salatu eta ikustarazten nahi izan dugu. Pixko bat horren aurretik noski pixko bat ikusi duzue haur bakotxak edo famili bakotxak nondi nora mugitu beharko lukeen, beraz hori argitu diguzu pixko bat. Zein den egoera erreala. Bai, kartel horretan agertzen da ze aurreskoletan dagoen euskara eta baita ere punta batetik bestera familiek zenbat kilometro egin beharko luketen, ez? Familiek egin behar duten kilometro kopurua 3 eta 5 kilometroen artean kokatzen da, punta batetik bestera, eta gero bere ikustarazi nahi izan dugu aurreskoletan ze proportzioetan ematen den euskara, ez? Eredu euskara murgiltze ereduan bakar batean dugu, Txantrea auzoan, eta gero Sandu Zelai Alde Zaharrean eta Errotxapean, baditugu lineak, ez? Edo euskara lerroak daude eskola horietan. Orduan bakarra dugu momentu honetan murgiltze ereduan. Eta orduan, besterik gabe biztaratzen nahi dugu Iruñeko familiek zegoeratan gauden, ez? Alde batetik, plaza bat lortzeko zailtasunak ditugu, beste alde batetik zokoratzean ere, euskaraz zokoratzean iparraldean, kontziliatzeko ze zailtasun ditugun ere, ikustaratzen nahi ditugu, bi gurasoek lan etxetik kanpo egiten badute, alaba nagusiago bat baldin badugu, bata puntu batean utzi dugu eta bestea bestean, bi kotxe behar dira, guzti hori, ez? Eta gero beste aldetik ere, gure auzoan gu adibidez Iturramakoa gara, eta gure auzoan ere, normaltasun batean ibiltzeko eta bizitzeko ere oztopoa jartzen dizkigute, ez? Adintarte berdineko umeak elkarre ezagutzea, elkarrekin jolastea, eta ondorengo hezkuntza etapetan elkarrekin ibiltzea ere, hori oztopatzen dute, ez? Garapen normal hori eman ez dadin, ez? Adibidez nire alaba nagusiak Donibane aurreskolan egon zen, eta gero horko lagun batzuekin pasatzen Amaiur ikastolara, ez? Garapen normal hori ere seme txikiak ez du izango, ez? Orduan badirudi ere eskubide horiek gutxitu egiten direla edo urratzen doazela. Garrantzitsua izaten da, baitaren tokian tokiko nolabait sortzen diren harreman horiek eta lantzea. Beraz, erran daiteke naturalki eremu batean edo toki auzo batean bizi direnak sakabanatu egin behar direla, ez? Ala beharrez. Honean ondorioz. Bai, familia asko erabaki desberdinak ikuste hartu behar dituztela. Azkenean, gertuan eta gazteleran matrikulatu, edo kilometro horiek egin, edo etxean gelditu, familia batkoitzak erabakitzen du pixka bat zer egin, ez? Edo zirten bide bilatu egoera honi egia da, oraingo pandemiak ere ez duela lagundu, bai, baina, egia da gero familia bakoitzak erabaki behar duela nola antolatu. Eta egoera horretan, zenbat guratso daude ja nolabait inplikatuta eta adierazten beharrezkoa dela oneri irten bide bat bilatzea. Bai, mugiarazen nahi ditugu, benetan familia horiek, ez? Eta orduan badakigu zenbait zonaldetan
gaztelerako taldeetan badirela familiak euskaraz proportzio handi batean nahi dutenak, orduan, bueno, pues, gero etxean gaudenok ere, edo haurdun gaudenok ere, osea, esan nahi dizut, badagoela familia asko eskaera hori egiten jarraitu nahi dutenak, ez? Euskaraz ikastearen orduan, bueno, pues, bai egun hauetan mobilizatu nahi ditugu familia guztioik instantzien bidez, hezkuntza departamentura jotzea, eta bueno, haien eskaera eta haien eskubidea bermatzeko. Eta, bueno, ja iragarrita dago, edo pentsatzen duzue elkartuko zaretela departamentuarekin, eta hor azaltzen erik izango duzuela, eta irten bideren bat bilatuko duzuela. Ustez, garaiez, zaudete oraindik eta emango da egoera hori? Ba ez dakigu, osea, dakiguna da borondatea behar dela, ez? Oraindik ere oinarritzen dira sententziara, oinarritzen dira inkestara, eta bueno, guk uste dugu ere, bueno, pues, azken batean aitzakiak direla, ez? Guk behar duguna da, benetan borondatea gure eskubideak bermatzeko, ez? Eta pixkat ere ateratzea eskaintza eskaera binomio horretatik, ez? Eta benetan gure auzoetan edo ondoko auzoetan gure eskubide hori bermatzea. Honek, zu pentsatzen duzu, oraingo egoera honen, nolabait ere, haunitz gurasoei, adibidez, atzerat egin azten diela euskaraz ikasteko duten borondate horretan, eta beraz erdarara jotzen dutela? Bai, nik uste baietz, azkenean eskaintza eskura jartzen ez badiegu familia askori, beste eredutara jotzea oso ohikoa da. Azkenean kontziliatzeko eta gertutasunak garrantzi handia du, kasu honetan bai. Eta zenbatua dituzue, zenbat guratxo adibidez momentu honetan egoera honetan dauden? Bai, bueno, guztiz zenbatuak ez ditugu, baina badakigu kopuru handi batean Printziaren Harresin adibidez badirela guraso asko gaztelerako ereduan eta euskaldunak direla, Donibanen badirela baten bat, orduan, bueno, haiekin ari gara pixkatorain sarea osatzen, harremanetan jartzen, eta pixkatori, instantzia horiek iritsarazteko departamentura. Eta bezaldetik, zuek guraso gazteak eta zaretenez, zenolako giroa dago guratsoen artean, nahi dut, hezkuntzan hizkuntza aukeratzerako orduan. Zein da eztabaidan, badago jende asko ja nahi duena euskaraz ikasi, bueno, A eredua edo D eredua, nola ikusten duzu egoera? Bueno, bai, nik uste D eredura jotzeko pixkat aukera hori zabaltzen ari dela, eta bueno, batez ere igual euskalduno garenok, igual oso argi izan dezakegu ez, euskarara jotzearena, baina nik uste ere euskaldunak ez diren familiak ere animatzen ari direla, ez? Beldur hori kentzen ari dutela gainetik, eta bueno, pues nik uste ereduak baduela ibilbide luze bat, bere emaitzak ona direla giltze ereduan, benetan euskara ikasten dela, orduan nik uste familia horiek ere beldur horiek entzen ari direla eta animatzen ari direla ere eredu honetan sartzera. Ze azkenean nik uste oso aberasgarria dela, ez? Ereduak sortzen dituen ume elebidunak aberasgarria dela azken batean, zure gertuko beste hizkuntza hori, propio den beste hizkuntza hori ikastearena, ez? Azkenean denok ditugu euskaldunan diren pertsonak inguruan, musikaren entzuten badugu euskaraz ulertzeko aukera dago, azkenean nik uste aberasgarria dela euskara jakitea. Beraz, eta orain urrungo pausua zein izango da? Kartela atera duzue, pixkoat mugitzen ari zarete, urrungo pausua zein izango da? Bueno, nik uste bilerak izatearena oso garrantzitsua dela, agintari politikoekin eta ikustea pizkat zen orantzak hartuko dituzten haien erabakiak, eta ondoren nik uste mobilizatzeko ordua iritsiko dela, ez? Bai. Politikoen aldetik, ze faio baka jaso duzue, zenolako harrera izan duzue? Pixkat esan dudana, badirudi
bueno, pues, baloratzen ari direla mahai gainean dagoela kontua, bai? Euskararen pues, bueno, lerro gehiago sartzearena, baina azken batean ere berriz ere oinarritzen dira sententzia horretan eta inkesta horretan. Orduan, beldur gara ere, bueno, pues, zenolako borondatea izango duten eskaintza hori diseinatzeko orduan. Eta erran daiteke teknikoki hezkuntza departamentotik nola ikusten da kontua? Errex, zail, edo oraindik ez duzu izan tarte horretaz solasteko? Ez, oraindik ez dakigu gainera, hezkuntza departamentok berez propio ez darama gai hau, bai, gizarte zerbitzutan dago, orduan, bueno, pues oraindik ere nabaria da, nola 0-3 etapa hau zerbitzu moduan ikusten den hezkuntza mailan baino, ez? Orduan, bueno, gizarte zerbitzuetan egonik, ba, bueno, pues desberdin ulertzen da etapa hau, ez? Eta, bueno, oraindik kontaktu horiek ez ditugu ukitu, Nafar gobernuarekin. Beraz, erran daiteke, oraindik lan handia duzuela egiteke, eta horretan ari zaretela... Bai, lan aldia eta denbora gutxi. Eta denbora gutxi, bai, zengatik 0 eta 3 urte artean dagoenak, erran daiteke urte bat pasatzen balema da edo bi, ja bai, horregatik. zentzuare galtzen joaten dela, ari denaren dako, ez? Hori beste baten dako gelditu beharko luke. Bai, hori da. Ederki, Ainhoa, mil esker, azaltzeagatik pixkoat egoera, baita ere zuen aldarrikapena zein den, eta bueno, nola gauzatu nahi duzuen irten bide bat, erraten nuen bezala mil esker, eta beste bat arte, eta ja dena on bideratzen den. Vale, mil esker. Gero arte.